Zurigorriek lehen itzulian egindako lanari jarraitu nahi diote eta aldela hobetu oraindik. Lehen itzulian laugarren amaitu eta gero, eta Errege Kopako kanporak eta bigandituta gaur gauean Valladolid dator San Mamesera. Valverderentzat garrantzi handiko partidua. Es clave, como lo fue en el comienzo de temporada, empezar ganando. Pues empezar ganando la segunda vuelta es parecido a lo que significa el comienzo de temporada. Lehenengo vuelta laugarren bukatu genuen, baina bueno, horrek ontxe ez da balio, ez? Oin balio honak puntuk lortzen segitzea da, eta aldan neurrin laugarren plaza hori mantentzea. Valladolidek galdu egin ditu San Mamesen jokatutako azken lau partiduetan. Iaz, Aduriz eta Susaeta izan ziren golegileak. Eibartarra osatuta dago eta baita Valentziaga ere, eta biak 11kora itzuliko dira. Atletiken Muniain, Riko, San Jose eta Tokero baja dira. Baina Moran deialdian dago, naiz eta aitaren hiletak gaur arratsaldean izan. Ezkerrean Ibaik jokatuko du eta Rikoren tokian Beñat edo De Marcos egon daitezke.